Eskerrik asko, arratsaldean guztioi, eta mi esker mahaiburu andrea, bereziki elako kideak, eskerrik asko tortzagatik eta parte hartzagatik. Como ya he dicho muchas veces, no voy a usar todo este tiempo, solo nos toca en este momento del proceso escuchar, orain zurea da hitza, eskerrik asko. Eskerrik asko Guantxe andrea, beraz jarraian elako kide, Janire Landaluze eta Mikel Novali emango diegu hitza. Eskerrik asko ona gerturatzagatik. Bueno, ba, egun, arratzalde hon eta eskertu deialdia luzatzeagatik eta printzipioz egituratuko dugu bi neurritan, lehenengo nik proposatuko dokumentuaren inguruko neurrien balorazio bat egingo dut, guk ataratzen ditugun ondorioen inguruan, eta ondoren ba, Miklek gure irakurketa orokor bat egingo du, eta guk egoera nola ikusten dugunaren analisia. Bueno, hau esan da, ba, printzipio esan, maiatzeko dokumentua aztertuta, elarentzat proposatutako punturik larrienak azpimarratu nahi ditugula, eta hoien inguruko gure irakurketa. Bueno, proposatzen diren neurrien artean, diru sarrerak bermatzeko errenta bakarra emateko bizileku berean erroldatuta dauden pertsona guztientzat proposatu zen lehenengo neurri moduan. Zentzu horretan esan beharra daukagu, bueno, orain arte bi bizikidetza unitate izan daitezkela, dano dakizuen moduan, eta gure ustetan batera jeisteak murrizketa larria suposatzen duela. Eta dokumentua irakurrita, dokumentuak berak onartu egiten du, ba, egoera sozioekonomiko berriek behartu dutela, ba, familie egoera edo bizikidetza mota ezberdinak sortzera, eta horiek ba, txikiagoak izatera, edo modu batean edo bestean, ba, harremoan modu tradizionalak, ba, beste modu batean egituratu izana azkerengo denboran, ez? Orduan, gure ustetan aldaketa honekin, bitik batera murriztarekin gure ustetan egiten dena da, penalizatu egiten da bizileku bakarrean, bizikidetza unitatea gainditzen den edozer. Hau da, bizitzeko forma egonkorra ez den guzti hori. Eta esaten ez da susmo bat, errepikatzen naiz, ze bueno, ba, bizikidetza unitate asko artifizialki zailkatzen eta zatikatzen direla, diru sarrera guztiak zenbatzeko, eta izan ere zenbatuz gero, diru sarrera bermatzeko errenta ez balitzateke, bueno, ez bailitzateke eramango. Eta hori dokumentuak berak esaten du, hau da, dokumentuak berak modu zuzen batean argitara ematen du edo argitara esaten da, modu batean edo, ba, bueno, susmoak daudela, ba, modu batean edo bestean, iruzurra egiten dela, eta sailburuak berak ba, emandako elkarrizketaz berdinetan horrela ohartarazi zuen, eta horrela esan zuen lehenengo neurria saltzerakoan, ez? Datuak aztertzen balditugu, ba, titularren 113a diru sarrerak bermatzeko errenta bat baino gehiago jasotzen duten bizilekuetan dagoela erroldatuta esaten dute. Beraz, iruzurra, ba, bueno, hain handitzat jotzen denean, ba, datuak arreta ditzen gaitu, ez? Orduan, modu horretan iruzurra eta engainua ekidingo direlakoan planteatzen da neurria. Gu argi gaude, ez gaudela neurriarekin ados, eta argi daukagu, hau, edo honen helburua, ba, onartzen diren diru sarrera bermatzeko errenten kopurua jaistea baino ez dagoela, eta ondorioz, ba, murrizketak egiteko beste modu bat baino ez dela argi daukagu, ez? Beste neurri bat, eta oso azpimagarria izan da, kopuruarena. Emango den diru sarrera bermatzeko errenta moduan emango den kopuruarena. Eta asko hitz egin da kopuruei buruz, eta asko esan da, ba, hasiko dela zenbateko komun bat jarriz, eta hortik aurrera dauden txikien arabera edo adin txikien arabera osagarriak finkatzen joango direla. Hori abantail bat izango den moduan saldu da, eta gero eta ume gehiago badirudi gehiago gainera oparituko dela, ez? Bueno, guzu zentzu horretan esan behar duguna da zenbatekoak ez direla beste munduko ezer. Guk askotan salatu dugu, eta mugimendu ezberdinek askotan salatu dugu, mugimendu sozial ezberdinek eta eragile ezberdinek babes sistema eta prestazioen sistema hobetu eta hobeagoa eta aberatsagoa izan behar zela.
ditugun kopuruak direnak izan da ere, eta naiz eta azkenengo notiziak izan, euneko bat koma bostean igoko direla, argi dago azken urteetan eman diren murrizketak emango esan ez balira, eta murrizketak eman dira Patxi Lópezen gobernutik, eta urte urtean aurrekontuetan horrela onartu da, murrizketa guzti horiek emango izan ez balira, gaur, diru sarrera bermatzeko errentak, gaur dena baino asko saltuagoa izango litzateke. Hau da, gaur, diru sarrera bermatzeko errentak ez du 2008ko legea bermatzen, kopuruetan. Eta hori, behar bada, askori, astu egiten zaiolakoen puntuan gaude. Hau da, saldu egiten da beste munduko zerbait izango balitz moduan, eta azken urteetan murrizketa larria jasan ditu. Eta hau gutxi balitz ere, eta honetaz prentzan eskara askorik hitz egin, eta behar bada, oneri itzal asko eman ez bazaio ere, oso larritza jotzen dugu, ez bakarri kopuruen kontua, baizik eta kopuruen egunerakoetan nola egingo den. Hau da, utziko dugu urtean aurrekontuen eskura, eta bestelako adierazle guztiak, ba, astu egiten ditugu, berdin zaizkigu bestelako referenteak, eta jakiten dugu, jarraitzen dugu pentsatzen, ba, gainera, topatu egin behar dela, eta gehienez, 1200 € jasoko direla. Eta hau gutxi balitz ere dokumentuetan plasmatzea, askok, eta sailburuak ere, esaten du, ba, bueno, bizi duin bat izateko, ba, kopuruak, badirela. Eztabaida handia izango litzateke zer den bizi duin bat izatea batzuentzat eta besteentzat. Baina horrelakoetan esan dira, jaso dira eta prentzan guztiok ikusi ditugunak. Orduan, gure ustetaz ere ez eguneratzea eta topea jartzea helburua berdina da. Hau da, gastua kontrolatzea. Jakitea zenbat gastatuko den kopuru zehatz bat horreri aurrekontuetan eman eta hortik pobreziaren konponketa eta pobreziari irtera txukun bat ematea, ba honek ez du lagunduko eta pobrezia dagoena jarraitzen egongo da eta gainera dagoena areagotu egingo da. Hau da, jende gutxiagok beharra izango du. Berdaz, bi neurri eta biak murriztaileak. Ez bat ere diru sarrera bermatzeko errenta hobetzeko intentzioarekin. Gero, hau gutxi balitz, neurriak murriztaileak eta gainera, ez bakarrik murriztaileak, kriminalizazioa eta kontrola handitzaren helburuarekin. Eta zergaitik esaten dugu hau? Bueno, esaten dugu hau, bat, hirugarren uria ere esaten zen erroldatuta egon beharreko gutxieneko aldia irurtetatik 24 hilabetetara jaisten zela, baina beti ere seme-alabak berardurapean duten kasuetan. Hombre, ba, ondo dago, baina neurri partziala da. Horrek ez du egoera neurri handi batean hobetuko. Bai? Eta zergaitik dinogu murriztailea esa parte kriminalizazioa eta horrelako ba, bueno, kontrolak zehaztuko direla, dokumentuak horrela esaten du edako. Dokumentuak esaten du eskaitzaileak Euskal Autonomia Erkidegoan bizilekua benetan duela egiaztaratzeko moduen edo neurrien edo kontrolen handitzea emango dela. Hau da, gaur kontrola bazegoen. RGI-aren eskatzailean eta jasotzen dutenen gainean kontrola badago. Eta gainera, areagotu nahi da. Eta areagotu nahi da, ba, egiaztatze presentziala, egiaztatzeko edo sistema aleatorio bat jarriz. Hau da, oraindik ere, ba, horren gainatzean, ba, ematen du, ba, itxala edo susmatu egiten dela, ba, horrere, ba, jasotzen dutenak asko, ba, bueno, erdibideko bizilekoak topatzen dituztela, ez? Eta berdin-berdina, diru sarrera bermatzeko errenta jasotzerakoan irregaltasuna daudela, isla dezaketen erabilerak antzemateko aldaketak. Honek zer esaten du, ba, orain arte egiten zen moduan, hau da, lanbidek jada egiten du. Diru sarrera bermatzeko errenta jasotzen duen jasotzaile eta hartzaileko duen guztiek bere gastuak kontrolatzen dituzte. Zertan gastatzen duten diru hori gaur egiten da. Eta egiten da irizpide subjektiboak erabilita. Eta irizpide subjektibo horik oraindik ere gehiago sarriko dira. Eta gogorroakoak izango dira. Eta nori izango da hori erabakiko duela? Lanbidek. Hau da, erabakiko dugu, zein kasutan den egokia gastatzea eta zeinetan ez, eta zertan den egokia eta zertan ez. Beraz, gure ustetan helburua argia da, eta helburua da gastua fiskalizatu nahi dela, eta pertsona hartzailearen bizi modua ere fiskalizatu nahi dela. Eta azkenik eta bukatzeko nire aldetik esan beste neurrien artean esaten dela, ba, enpresei eta
ba, implikatzeko aldaketak edo enplegua sustatzeko neurriak ere inposatu nahi direla edo esarri edo bultzatu nahi direla, batez ere ba, enplegua lusatzeko, hau da, enplegua eta diru sarrera bermatzeko errenta jasotzen dutenen artean, ba, enplegu eta edo langabezian diru, modu luze batean dabiltzenen artean ba, hori saiesteko, eta esaten da lan errenta osagarri moduan diru sarrera bermatzeko errenta jasotzen duten horiek orain arte hiru urtez askoz jota jasotzen badute, ba horreri iraupera ba kolokan jarri dezakela, ez? Bueno, gure ustetan gu beti gaude enplegua sortzearen alde. Baina enplegua kalitatezkoa eta duina. Eta honek egingo duen gauza bakarra izango da gaur daukagun prekarietatea areagotzea eta daukagun prekarietatea mantentzea. Enplegua bai, duina. Eta beti ere esan betiko formulak erabiltzen baldin badira, ez dela inolaz ere egoera hobetuko. Ze orain arte erabili diren neurriak, etekinak urriak izan dira. Ezagutzen ditugunak, ze askotan naiz eta eskatu, neurri guzti horiek eman dituzten etekinak ez dizkigute ezagutzera ematen. Beraz, enplegua bai, baina kalitatezkoa. Eta esan ere, ba, beti ere pertsonen borondatea bortzatzen ez balda eta beren izaera eta bizimodua nahazten ez baldin badu. Hau da, pertsonak nola bizi nahi duen eta modu librean eta diru sarrera bermatzeko errenta bat jasotzen izan daiteke. Eta modu duin batean eta bizimodua horrela aukeratuta eta ez kontrol baten esarrita. Beraz, gure ustetan eta laburbilduz eta ez errepikatzearen askorik, neurriak murrizketara bideratuak, neurriak oraindik ere gaur kalean dagoen iritzia areagotzeko, hau da, kriminalizatzeko eta jasotzaileen duintasuna zalantzan jartzeko, eta beti ere kontrola areagotu eta pobrezia edo behar izan egoerak guzti hau ez du gure ustetan ezertan lagunduko. Eskerrik asko. Bueno, baina nirek komentatu duena zain, guk, bueno, pentsatzen dugu, olako erreforma baten aurrean, aurretik galdera batzuk egin behar direla. Eta gure ustez, garrantzitsua da galdera egokiak egitea. Eta, bueno, guk hiru galdera edo hiru gai uste dugu kontuan hartu behar direla olako gai potolo baten aurrean erreforma bat plantatzen dena. Lehenengoa da, a ber, gaur egun dagoen sistemak kobertura nahikoa ematen duen ala ez, hau da, kolektiboak, ba, kubritu beharko ziren kolektiboak barruan dauden ala ez. Bueno, ba, guk uste dugu, ezetz. Ba, zergatik, bueno, hori ez da guk uste dugulako. Ba, 2016ko pobrezian eta desberdintasun sozialen inguruko inkestak horrela esaten duelako. Inkesta horrek, ez dela elak egindako dokumentu bat, baizik eta bueno, Eusko Jaurlaritzaren txosten ofizial bat, eta bertan esaten da, pobrezia egoeran dauden 10 pertsonatik, 3 diru sarrera bermatzeko errentaren babes sistematik kanpo dagoela. Orduan, lehenengo galderari erantzuna ezetz bada, ba, aldaketa baten helburua izan beharko zen kobertura hori hobetzea. Hau da, gaur egun kanpoan gelditzen diren kolektiboak integratzea. Bigarren galdera da, bueno, ba, ematen den diru kopurua bueno, pues, egokia den ala ez, hor noski esartzen gara planteamendu subjektibo batean. Guk uste dugu ere gaur egun dagoen kobertura ez dela nahikoa diru kopuruetan. Alde batetik, hori dire, inkesta eta dokumentu ofizialek onartzen dute, pobrezia atalasetik bera daudela gaur egun dauden kopuruak, eta bi, ba, bueno, Janirek azaldu du, bueno, eske ez da betetzen diru kopuruetan 2008ko legea. Guk lege hori onartu zenan esan genuen ez era nahikoa, eta gaur egun aplikatzen diren murrizketen ondorioz, ba, okerragoa da. Orduan, bigarren galderari erantzuna, gure bigarren erantzuna bada, diru kopuruak ez direla nahikoak, ba, erantzuna izan beharko zen, diru kopuruak ere hobetzea. Eta hirugarren galdera da, bueno, ba, bueno, guk pentsatzen dugu
egin, bueno, agintzean daudenek beraien buruari egin beharko zioten galdera dela, ba, zergatik badago kriminalizazio kanpaina handi bat diru sarrera bermatzeko errenta edo prestazio sozialak orokorrean jasotzen dutenen aurka. Eta ber, zer egin dezaketen beraiek hori kontra joateko. Hori egiten dutenei koloreak ateratzeko. El Correoko portadak adibidez kriminalizatzeko. Da, orduan egiten dutena nahikoa den ala ez edo bide berdinetik doan, eta guk uste dugu dokumentoan ematen den erantzuna dela, bueno, jarrai dezagun kriminalizazio kanpaina horrekin, balenago Janirek esan duen bezala. Hori esan da, ba, guk ere pentsatzen dugu, ba, gizarte prestazio sistema egoki bat funtsezkoa dela kohesio soziala izateko. Eta hori oso garrantzitsua da, bueno, eta barkatu. Eta hori aztertzeko jakin behar dena da, momentu honetan daukaguna ez dela inorren oparia izan. Izan dela borroka sozialaren emaitza. Herri honetan egon da bide luze bat, adibidez ILP baten bidez eta bar, ba, bueno, eta defendatu da prestazio sozialen sistema maila batera iritsi behar dela. Ez gara iritsi puntu horretara, eta azken urte hauetan kontrako bidea ematen ari da, murrizketen bidez. Orduan, bueno, guk uste dugu garrantzitsua dela hori kontuan hartzea. Eta jakin behar da, erabaki politikoak hartzen direnean, noren alde edo noren kontra egiten diren, pues olako erabakiak hartzen direnean. Bueno, baita, prestazioak murriztu egin direla, argi dagoela, eta pentsatzen dugu, datozen urteetan, ba, egiten den planteamenduarekin, eta hori ere Janirek azaldu du, bueno, ba, ematen du, bueno, barra libre, bide berdinetik jarraitzeko. Izosteko edo murrizteko erabakiak aurrekontuen bidez hartzeko. Beraz, pentsatzen dugu, egoerak txarrera egingo duela proposatutako reformarekin. Bueno, pentsatzen dugu ere, jasotzaileen indefentzioa erabatekoa dela, azken finean daude pendiente beti, haber, lanbidek zer esaten duen, emiten diren aldaketak eta bar, eta kriminalizazio kanpaina baten barruan, eta, bueno, guk ere uste dugu, noski prestazio sozialetan, lanbiden eta bar, arazoak badaudela, baina konpontzeko bidea, desde luego ez da, dokumentoan agertzen dena. Guztu dugu, ez aiela heltzen gizarte prestazioen sistemak dituen gabezi eta kudeaketa arazoei. Hori da, azkenean, bueno, ba, dokumentoan esaten, bueno, dokumentoan ikusten duguna. Uste dugu ere, azterketa orokorragoa egin beharko zela. Hemen, bueno, beti, bueno, jaituta gaude, alde batetik, diru sarrera bermatzeko errentari buruz eztabaida bat egiteko, bueno, PCV edo prestazio ekonomiko berriaren inguruan beste bat, pentsioi buruz beste bat, osea, beti da banatzea gauzak eta ez ematea ikuspegi zabalago bat. Eta guk uste dugu beharrezkoa dela prestazio sistema osoaren inguruan irakurketa bat egitea, azterketa sakonago bat, eta noski prestazio sistema gaur egun dagoen eredu ekonomiko eta sozialaren barruan aztertu. Porque gau, guk bai ikusten dugula koherentea prestazio sozialetan egiten den planteamentua beste arloetan aplikatzen diren politika neoliberalekin. Guk hori argi daukagu. Eta horren adibidea da, adibidez, aurrekontuetan, aurrekontu proiektuan, ba, prestazio sozialei buruz, bueno, ba, murrizketekin jarraitzeko egiten den planteamentuarekin. Ba, ezagut, noski, zuek ezagutuko duzu guk baino beto, baina, oraindik denbora pizka daukadanez, ba, diru sarrera bermatzeko errentan plantatzen dena da, 1,5%-ko igoera. Hau da, mantentzen dira 1,14%-ko murrizketak. Beste alde batetik, planteatzen da, etxe bizitza prestazioak berriro
250 eurotan topatzea. Ez dakizen garren urte jarraian gaudela puntu berdinan. Planteatzen da ere, berriro, arautzen bada prestazio ekonomiko, etxebizitza prestazio ekonomiko berria, desagertuko dela PCV-a jasotzeko edo eskatzeko aukera. Hori dira, gobernuaren planteamentuak prestazio sozialetan, hau da, murrizketekin jarraitzeko. Lehenago komentatu dudan hildotik. Eta noski guk honen aurrean baitu gure proposamenak, gure aldarrikapenak ezagunak direla, askotan esan ditugunak, baina lehenengo puntua izango zen, 2008ko legea aplikatzea diru sarrera bermatzeko errentako kopuruetan, kolektibo ezberdinak sistematik kanpo geratzeko hartu ziren erabakiak atzera botatzea, bere garaian onartu ziren legean ere, adibidez hiru urteko errolda eskaera planteatu zen. Horrekin batera, lehenago esan dugun bezala, guk ez dugu ontzat ematen bere garaian onartu zen legea, beraz, pentsatzen dugu bai kolektibo, bai diru kopuruen inguruan hobekuntza bat eman beharko zela, lehen esan dugunaz gain, eta gero, noski horrekin, prestazio sozialekin lotuta, AES delako eskubidea izatea, eta etxebizitza prestazio berria arautzen bada, ez izatea, inolaz ere, onartzea, inolako atzera pausurik. Orduan, labur bilduz, horiek izango ziren gure planteamentuak. Eskerrik.